Egun on guzti oi? Egun emakumeek egiten duten lana aitortzen ez delako, edo eta iada gurean milaka eta milaka langabetu daudelako. Unitate familiar ugari lan ordainik gabe daude iada. Bitartean, ba, dependentzia legean zein laguntza sozialetan murrizketan ezartzen ari dira, bai madriletik eta baita jaurlaritzatik ere. Ondorioz, gure lehen proposamena, unitate familiar guztiak diru laguntza bat izateko eskubidea aldarrikatzeko, aldarrikatzera garamatza. Eta, jaurlaritzen egongo bagina, inyungo murrizketarik gabe hori bermatzeko konpromisoa hartzen dugu. Horretarako, ba, egin beharreko lege aldaketak bultzatuko ditugu gure aldetik. Bestetik banketxeen partetik etxe bizitzen kaleratzeak suposatzen duen gertakari larrien aurrean ba instituzioek ezin dute besoak gurtzaturik gelditu eta horrela ba kaleratze guztiak bertan bera gelditu etxe bizitza horiek etxe bidera pasa eta egun bizi diren unitate familiarrak alokairu sozial baten truke bertan bizitzeko ba, aukera izan dezaten gogor lan egingo dugu. Eta bestetik, ba, langabezia tasa handia daune honetan, eta aurrera begira, ba, epemotzean, estirudi egoerak obera egingo duenik, ba, neurri berriak eta hausartak hartzen ez baditugu behintzat. Lana banatu beharra dago. Eta norabide horretan, hogeita mabost orduko astea ezartzeko lan egingo genuke ba, jaurlaritzara iritsi ezkero. Era berean, soldata minimo berri eta duinego bat ezartzea ezinbestekoa da une honetan, eta guzti horretarako, ba, gure herriak e, behar duen lan harremanetarako esparru propioa izan dezan, ba, lan egingo dugu. A día de hoy existen eh, muchas unidades familiares sin ingresos provenientes del trabajo, ya que no se reconoce, por una parte, el trabajo que realizan muchas mujeres o porque contamos ya con miles y miles de desempleados. Sin embargo, ante esta situación, por parte de Madrid y por parte del Gobierno vasco, se están llevando a cabo recortes en la ley de dependencia y en las ayudas sociales. En este sentido, nuestra primera propuesta viene a proclamar el derecho de todas las unidades familiares a una ayuda económica y nos comprometemos, eh, si llegamos al Gobierno vasco, a garantizarlo sin ningún tipo de recorte. Y para ello vamos a impulsar las reformas legales necesarias. Ante la gravedad que suponen los desahucios por parte de los bancos, las instituciones no pueden quedar de brazos cruzados. En este sentido, trabajaremos para que cesen todos los desahucios, las viviendas afectadas pasen a echevide y las unidades familiares que las habitan puedan optar a seguir viviendo en esas casas pagando un alquiler social. Por otra parte, la tasa de paro es grande en estos momentos. Y parece que a corto plazo no va a mejorar si no ponemos en marcha medidas nuevas, urgentes y valientes. Hay que repartir el trabajo. Y en este sentido, si llegamos al Gobierno vasco, trabajaremos por implantar la jornada laboral de 35 horas semanales. Y en estos momentos, además, es imprescindible contar con un salario mínimo justo y digno para todas las personas. Para lograr todo ello, pues vamos a trabajar por conseguir el marco propio de relaciones laborales que tanto necesita nuestro pueblo.